Kaixo egunon, ongi etorri beste bideo batera. Gaur bideo berezi bata. Erakutsi nahi dizuet, asko gustatu zaidan partida bat. Gure lagunak, Josu Zubilakak jolastutakoa. Gauzan, bigarren mailako taldekako txapelketan, Andoina jokatu zen, Grossi Agusten dela ditzabe, lehiaketan. Josuk pieza beltzekin jokatu zuen, holandesa bat jokatu zuen, eta nahiko ondo jokatu zuen, zuriak ez zuen oso ondo jokatu, airu hori ez da oso ona, eta berak egiten duen plana, zaldi hori aldatzea eta orain luze enrokatzea ez da oso ona, ze lastereko seko dukun bezala, arrisku gehien dagoen erregea zuria izango da eta ez beltza. Josuko oso ondo jokatu zuen hemen, bost, ja dena desergituta dauke, beraz, bost, damazebi, dakit oso ona den, edelau, G6, F5 babesteko, bost. Da oso zuzen ere, bueno, iritsiko gea Leicester erakutsi nahi ditzuetan pozizioa. Laldia B5. Ona iritsi nahi nuen. Hemen zein da posizionalki kontutan hartu behar dugun ezaugarria. Alfil beltza oso txarra dela. Hau da, besetik bakarrik D5 jotzen du eta hemendik ez daka irterarik. Eta oso ondo jokatu zuen hemen Josuk alfila 6. Zergatik, alau eta gero alfila B5 oso ona, oso mugimendu ona. Soberan dakan alfila aldatuz. CB5, guztien dut C7 pioia nolabait mentzatzeko, eta berriro oso erabaki ona. Alfila G5. Errege B1 hori mugitzeko, eta oso ona den alfila D2. Gaztelua D2. Eta ikusi nola aldatu egin den pozizioa. Beltzak oso zaldi ona dauka. Orain E5 dago, E5 ere jundeteke, baina C5 ezin du pioitxuri batek inola ere, edo nola ere, hori mentzatu. Aldiz, alfil zuriak ez du zer egiten. Alde honetan, kate beltzekin jotzen du, 3 pioi hauek, lauki zurietan daude, oso batzen diote bidea. Beraz, hemen dakagu adibide klasiko bat, zaldi ona alfil txarraren kontra. Partida jarretu zuen zutabearen kontrola aukitzeko, hemen hobea zen gaztelua alau, gaztelua E4, alauko pioia mezatzeko, baina berdin, gaztelua E2, gaztelua E1, aldatu gaztelu guztiak, dama F7 jokatu zuen Josuk, ez dakit oso nago honekin, lehen nik erregea F8 edo erregea F7 jokatuko nun, dama zutabera juteko. Eta hori da hemen, Josuk ekin zuen nik ostet kontzentruaki akats bakarra. Hemen, damak aldatu nahi ditu, beltzak. Zegatik, zaldia alfiaren kontrako amaiera horretan asko zen abariagoa izango dela, zaldia ona dela eta alfia oso txarra dela. Nola jarretu zuen hau? Dama F3, zaldia E4, errege C1, egoren erregea F8, alfia B3, ez daka mugimenduik ikusten duzunez. Zaldia C5, bideo honetara bueltatzen da beltza, dama F6, dama E3, eta berriro bide txarrera bueltatzen da beltza. Hemen dama E5 oso erraz irabaziko. Jar dezakegu moduloa eta ikusiko dugu.
dama ebostek, orain oso denbora gutxi pentsatuzkeo, ja ematen du -3, ia -3 abantaia. Eta zionago denbora utzizkeo ikusten ari garen bezala, gero eta abantaia handiago jarriko duela. Zekatik? Beltzuriak ezin duelako ez ere egin. Gaztzaldia lau jokatu zuen, ikustezun ez abantaia asko jesten da. Mugimendu horrek ez duelako ez ere egiten. Bueno, F3, hori oso txarra da ere baita. Joi gehiago jartzen dituelako lauki txurietan, zaldia C5, G3 ere duz egiten, berri dama E5 oso ona zen, G5, eta hemen beltza plan txarra jarraitzen da. F4, G4, G4 oso horrez erabakizu, dama F4 ere oso horrez irabakiziko luke. Eta ematen du beldur dagoela damak aldatzeko. Ez? Kontzetuaki hemen txuriak ezin ditu dama aldatu. Ze bere alfila oso txarra da. Eta hau ikusita gero, irakotzeko dizu eta adibide bat, oso adibide famatu bat, non txuriak hori egiten du. Pieza guztiak aldatu, zaldia ona alfil txarraren kontra joakatzeko. Bueno, partidak hau horrela bokatu zuen, errege D2, zaldia B3, abantaia guztia galduko du laster. Dama B3, dama F4 jake, errege E1, txarra da, baina hau taktika da, ja ez da estrategia. Eta hemen dama G2kin oso handia egintzun, ilosuk. Errege3 eta noski orain dama G3 galtzen da. Betikoki galtzen da. Dama C3, dama F5 bakarra H6 kopia azteko, F5-etik, dama D6 eta hau ikusten duzuen ez, ikusti zirazta da. Bueno, ikus dezagun, esan dizuedan adibidea. Ikus ezakizunez, Anatoli Karpov, Garri Kasparoven kontra, Moskun, lehenengo matxaren, 31. partida. Eta oso partida luze da, iritsi nahi dut lehendabizi posizio honetara. Bioiko puro berdina daukate, baina zen da diferentzia. Pioi beltzak lauki zurietan daude. Eta bere alfila ere lauki zurietan dabil. Beraz, zer egin zuen Karpovek Kasparoven G5 eta gero? Alfila F5. Ona izan zitekeen zaldi beltza aldatuz. Alfila F5, zaldia E3. Noski, ez dio utziko zaldia hori aldatzen. Alfila B1, B4, bioi beltzak lauki txurietan pinkatuz. Orain, aka txiki batekin zuen Kasparovek, GH4. Eta, akaso, match honen, famatuen den mugimendu, izugarria. Beltzak pi bat jandu. Baina asko zere garrantzitsuagoa da, piezen aktibitatea. Karpovek jokatu zuen zaldia G2 izugarria. H3 eta gero, errege G3, eta orain, ematen du. Beltzak irabaziko bere alfila aktiboa da, eta peoi urrun eta pasatoa dauka. Baina ez. Hemen akats batekin zuen beltzak, RGS txarra da, berdin, oso zaila da hemen RG zuriaren aktibazioa. RGS jokatu zuen, zaldia F4, RG F5, jaten du peoia, RG A6,
berriro errege F5, zaldia F-la bakatu, errege F5 ezun jokatu, D5 pioia babestu egin behar delako, eta orain errege G-la. Hau, printzipioz, uste dugu berdindu dagoela, baina ikus ezakezuenez, oso zaila da jokatzia pieza beltzekin. Alfilak ez duelako zer egiten. Bakarrik babestu. Eta babestu bere pioiak oso leku txarretatik. Bueno, azkar erakutsiko dizuet partida ikusteko Karpovek nola erabazien zuna. Alfila C2, errege H5, alfila D1, pioia mehatzetuz, berdin. Pio hori ez duzertako nahi, aldatuko dizut zure pioiaren kontra. Errege G6. Ikusi, zuriaren helburua da bakarrik ustea beltza bere lauki txuritako pioiekin. Bueno, hori esun nahi beltzak errege zazpi eta orain akatxiki bat egin zuen, edo akatxandi bat egin zuen Karpovek pioia janez zaldia H5 errazago erazten zuen, printzipioz zaldia D5 eta gero berinduta dago partida. Bueno, erregea E6, zaldia C6, erregea D6 ere txarra omen da, erregea A6. Ikusetak ezunez, zaldi txuriak janditu, ia betzen pio guztiak. Alare, hau zaila da erabazteko, baina erabazta da. Alfila F1, erregea F6, erregea D5, erregea F5, erregea D6 erregea F5, errege D5 orain, erregea F-la. Pioi hori alfila mehatzetuz, denbora bat irabaziz D4 pioia babesteko. Alfila H1, erregea E3, erregea C4, zaldia C5, errege beltzaren bidea oztopatuz. Alfila C6, zaldia D3, alfila G2, zaldia E5 jake, errege C3, zaldia G6, errege C4, zaldia E7, orain ja D5 laukia kontrolpean dauka, alfila F7, zaldia F5, orain alfila G2 eta gero, mugimendu oso txarra, zaldia D6, errege B3, zaldia E5, eta erregea lau eta gero, erregea lau eta zaldia D6 eta gero, Kasparovek laga egin zuen, hiru pioi edo bi pioi gutxiago ditu eta hau nahiko erraz irabazten da, bi pioia arreratuko delako erraz. Baina ikusi estrategia. Bakarrik utzi tableroan zuri komenizizkizun pioiak eta piezak. Alfil txarra baldin badauka arerioak ez aldatu. Eskerrik asko hor egoteagatik eta hurrengo bideo batera arte.